Oraintxe ireki barri dozue aukera azoka eta dagoeneko jente piloa dabil hemen inguruan. Bai, usten dut hainbeste guinun espero gaurkoitzean egotea, baina da jente asko dabil. Uste dut, arratzaldien txengo dela beste jentetxo gehiago goin behino. Igaz, 15.000 lagun inguruk bizitatu eben azoka, aurreikuspenak egin dozuez eta antzerako jende itxaton dozu aurten? Bai, gure objetibo da azken hori, 15.000 kumplidu pasan urtekoa, objetibo da hori. Baina nik uste dut ikusita gaurkoitzean zen hazidan, supereko ingo duela hori. Eta aurten azoka bizitatzen dauenak, inoz baino postu gehiago izango ditu aukeran. Bai, aurten dagoz bost puesto gehiago, deikuzu zabalera, metros kuadrado epe asko gehiago ibilten duz, dekuz, aurten. Eta ez Durangokoak bakarrik eskualdekoak bai, baina Durangotik kanpokoak bai. Bai, dago jentia, bainako bai eta berrize aldeko badagoz. Durangokoko eta Izorretako bai. Eta, azoka eta postu honez ganera, gazteitzuei zuzendutako hainbat ekimen be antolatu dozu ez igaz legez. Bai, urte guztietan egiten du beti esozen umientzat. Por ejemplo, gaur arratzaldien dago globoflesia, dago bat hori, figuritak egiteko eta gauzakin. Bihar dago beste taller bat hori globoflesia eta gero txotxongiloak bai. Da domekarako dago poniak denpori laguntzen moda, kanpotik bultatxo batzuk emoteko hori poniarekin. Eta dana esan behar bada, iazko arrakasta ikusita antolatu dozu barriro poniena. Bai, ikosko izan pasada bat izan, jentea umeak itxaten hori eta hombre, guri jentik eskatu izko azkenin, ponik egongo dira, hori aukeratu duz, aurterako bai. Eta postuen kontura barriro itzulita, esan beharra dago mota guztietako postuak hango direla, erropak, danetarik. Bai, dago danetik, hasi erropak, kotxeak, lentzeria, etxeko gauza, koltsoiek, altzariak, danetik dago. Eta, amaitzeko aipatu, erosketa bat egiten dauenak, aparkalekoa doan izango daula? Bai, erosketa bat egiten duzunien emoten du tike bat, da aparkalekua ordubi dagoz doain. Hori, tike bat erosi eta tike bat emoten da horretarako. Eta, azkenengo galderatxo bat, Guillermo berak erosten, eta dauz generoak azoka honetan? Lo pasak denborek ez da emoten. Bai, no se peine sose beti josten da, sose. Gugaz dugu Ainhoa Peralta, berrezko pingu dendako kidea. Aurten da aukera azokan parte hartzen duzuen lehenengo biderra? Bai, lehenengo. Egun urtien, bai, beste urtietan etorrina, baina beste lagun bat laguntzen. Eta, jente asko dabila emoten dago, ezta? Lanpetuta ikusten zaituet? Bai, jente asko, momentuz posik, bizer berriro, domekan bai, eta baina momentuz posik. Konta iguzu, apurtxo bat ona zuen postura datorrenak, ze erropa edo, ze osagai aurkitu ditzake? Nik ekartzeot osagarrizek, poltsak, pasmine, gero erropak, zapatak, apur bat, danetaik. Eta jentean aldetik interesa ikusten duzu? Bai, asko. Jenti etortzen da, prezizue galdetzen da, eta erosten dabe. Erosten dabe, bai. Eta gero, azoka saltzeaz ganera, bizitatzeko denporatxoa behartzen duzu? Bai, ni lehenengotan buelta bat emogot, bai gaztabot, diru eta ondo. Ondo. Mertxe, aipatu deustazu, aurten dela, aukera azokan parte hartzen duzuen lehenengo aldia? Bai, aurten nator lehenengoz, eta petzetot ondo jungo dela gauzie. Ondino ordu gitxi dira, aukera azoka inauguratu da bela, asteburu osoan egongo da zabalik, baina momentuz emoten dago jende bastante da biela. Bai, zen niri esaustien gaur gozien zala egoten gauza handi, baina jente pilo bat etorri da. Sorpresa hartu duzu orduan? Bai, sorpresa positiboa izango da. Eta, ez dakit, jendeak, edadeko jentea, jente gaztea etxea jantzigura dagoena, danetarik aurkitzen duzu edo? Danetatik aurkitzu, danetatik ipitxu, baina, oin momentuz jente gazte asko ikusten dabe, bai, asokanetan. Azaldu diguzu, apur bat, zer deko zuen salgai. Ikusten dut, etxeak eta dekoratzeko lako osagarriak deko zuezela. Bai. Gu dendan saltzu eitxo dekorazio integrala, azkenien etxe osuei pintxo. Da hona ekarrio dekorazioko regalok eta gauzak eta kuadroek, baina bebai muebliek, vitrinak eta hoiek eta gauzak. Josune Gorostiza Mainarriarra, eta aukera azokan bizitaria eta eroslea, bai, hortxe ikusten zaitut boltza beteta dekuzula, boltza beteta eskoa. Konta ikuzu, zer erosi duzu?
Bueno, niretzako bota batzu, egumientzako ere bai zapatilla batzuk, eta bueno, momentuz holantzik, hori, besterik ez. Orduan ez eurotzako bakarrik, familiantzako gauzak erosteko be, aukera osoka tokia proposa da. Bai, oso aukera, da, bueno, presio onak eta merezidu dau, oso ondo dago, bai. Urtero deko zuen, etorteko ohitura? Bai, ja da, bueno, ni bigarren urtean atorrela ona, eta bai, gustora. Oso Eta ondo. ganera, ez da zeure kasua da, baina kanpotik edo eskualdetik edo kanpotik datorrenentzako erosketa bat egin eskero, aparkalekoa doainik, hori bekimena? Hori be oso ondo dago, lagundu egiten dau, por lo menos, bueno, salbentari, ondo etorriko jaki, eta, bueno, sobre todo guretzako, proposamena, bai. Eta ez dakit ikusten duzuen dana erosteko tentazio egoten dan, edo aproba bat horre gogoari behitxe egin behar izaten jakon? Bai, apurtxo bat bai, hombre, guaiti, bai, egia esatera, gauza asko, eta esatera presionan da gauzelean, bai, gustora, baina, bueno, gorden bier, apurtxo bat. Dana ala prezioei dagokienez, kejarik ez dago. Ez, presio nipetzot oso ondo dagoela. Eta ikusten da, bueno, movimentu dauela eta jentiek asko erosten gabizela, así que, bueno. Hoize komenta behar notzun, movimendu handia ikusten dela. Bai, da bitu da, dendari batek goiz esan dozku, bueno, gelditu dela harrituta, zenbat jente da bilen gaur izetera lehenengo eguna, ostirala izetera, oso...